Deba pixkat eman diot, horietako kontzera dutelako berri no, kasu honetan, pertsonaian kokoa egitera, datoztela, esu dote egi, unai betizabal, eta aritz muzika. Lehen esarren esatzen bezala, bat behituko da asmatzen eta bi pistak ematen. Unai, ia asmatzen, piratu egin. Bale? Kalde erantzun formatuan, unai gatezka, eta besteak erantzun. Bueno, va a usar de mujer, nesca edo mutia. Au, pero ta contutan da oso adilla. Jo, esta baizano alegría toa. Es esta alegría rate guman goikoa. Bueno, tu para ti, esta la artoa. Bueno, morren pelotas da aquí. Beraz izango denu pixka gertukoa. Josebaren danitzen oso guztokoa. Gure txokoa noizbait ibiliz hortzan hau. Aizkolari artean dago eguntaka. Aizkora edo pelotan ahazten ari naiz. Pelotan ikiala. Beraz aizkolarekin zezer ikusi dut. Horrek bota nahi zidun bi puntu edo hiru. Eta hotelago erretiratua. Ez baino dauka hori ikeia hartua. Orduan enpresatik gilari aldutera. Aiztuan txarra da nik etzazula uste. Orduan izan leke hau bizkaiakoa. Den esan bezuna zan ere guztokoa. Bueno, naparra denutikoa edo ez. Haberu nahi gundertu esan dizut baie. Aurre guan gauzak esan arreago. Zuri gauzak azaltzen errexea ez dago. Leitza. Gipiskate torri zailo mitiliari. Unaiek sobran daukazu falta dezuna. Erik eman behar dinote erantzuera. Pelotaia bezala seko edo sobra. Pelotare izaten da sarritan gogorra. Gelditzen altza izkilo odia partida gutxi. Baina nahi omen du hau betirako utzi. Uste gure artean bala estimatua. Lehen bazkaltzera duan esan dut nahikua. Mutil unhila degu unhaibezela xer. Mutil
Urriaren hori esan dezu haixe. Benoi!